zure kabezerako medikoaren izena badakizu? Ez, aldatu egiten dara asko. Zein da zure etxeko izkuntza? Euskera. Eta lanekoa? Euskara tardera. Inoiz lapurretarik egin dizue? Bai, bain mobila lapurtu Beldurrik izan duzu inoiz gau ez etxerako bidean? Askotan, gehi egiten. Zaintza lanik egitea egokitu zaizu? Bai, bizi meta euskat eta bai. Alokairuan edo jabetzan zara. Ni jabetzan zer kotxe duzu? Ba, diesel bat, tx kotxe txiki bat diesela. Terrazetan erretzea debekatu behar da? Bitu, nahi ezat gustatzen e, tabakua eta bitu debekatzen badute, niri minek ez emango. Gutxieneko soldata gehigarria jarri behar du jaurlaritzak? E, Nik uste dut Euskaldik badukala beste maila bat eta bai, eguneratu eratu gaurkotu eta egokitu egin marko lizateke. Internetez erosketarik egin duzu? Gutxitan. Zer izan azkena? Mm, Babeitu baso batzuk, edalontzi batzuk. Zakelakoak debekatu behar askoletan? Debekatu baino honi guzti dut neurriak eta arautu egin berdala erabilera, baina debekatu irtsa ez dakit egokia den horrelako eremu batean. Eta sinema ala plataformak? Sinemara guztatzen zait, baina plataformak oso, oso onak eta bai, erabilkarriak irutzen zaizkit.